Egunon eta ongi etorri guztioi Zubieta Zazpi zelaira. Hortxe irudietan ikusten dugun taldean realean dagoen lesionatutako gutxi horietako bat. Pasaden asteburuan minartu zuen irriztegin eta ba, behatz bat aportuta. Hortxe ebakuntza gelatik pasata Natalia Arroyo. Egunon, esango diogun lehenik eta behin gurekin dagoen Eguzkine Peñari. Eguzkine, egunon. Egunon. Eta hori da, azkenean, azkenaldian taldea minartuta dituen jokalariak berreskuratzen ari da. Allegra ere ja hasi da entrenatzen taldearekin. Eta hiru lesionatu bakarri daude. Cecilia eta ja. Eta Natalia. Hori da. Seinale ona da taldearentzat. Bai, azkenin lesionaurik ez egotiek esan nahi du Nataliak aukera gehiago daukela, ba bueno, bere hamaikako erabakitzeko, gauzak zailo jarriko zaizkola obviamente jende asko daolako eta bueno, ba ondo. Eta anekdotikoa da ere Natali izatea horietako bat, entrenatzailea eta mintzat ebakuntza gelatikan igaro ondoren taldearen entrenamentua jarraitzen izan zen. Bai, azkenien ba bueno, pasatzen gauza die, ez? Eta batzutan kanpo barrun pasatzen zaizkitu eta bestetan kanpun, orain gertatu da bezala. Eta bueno, ba orain beak tokatzen zaiona da lasai hartu ta bere lana egiten segitzea. Eta gaurko partidari buruz, 7. postuan dagoen Granadia Tenerife Egatesa izango da aurkari, sailkapenari begira mintzat ez da talde erraza eta azken norgehiagokak ikusita etxetik kanpo hiru partida jarraian jokatu zituen, azkenekoa Valentziaren aurka, ba bolada honean datorren taldea da. Bai, azkenien Granadia beti izan da ekipo bat oso gogorra, defensiboki ondo landutako taldea eta nik uste gaur partio politia ikusiko deula. A ber, Reala zemo uzaztean eta ba aurreko partiduan bezalaxe, ba fuerte hasi ezkeo eta golak azkar sartu ezkeo, ba a ber, Granadillak nola erantzuteun eta nik uste partio politia izango ala. Eta lehen infografian ikusi dituzue bitaldeen amaikakoak, esan genezakegu hasiera batean Granadilla atzeko lerroan bost jokalari izango dituela zelairatuko da, ala esan digute behintzat Granadillatik etorri diren kasetaritako batek, eta honen bestez ba, taldeak lan desente egin beharko du haien atzeko lerroa gainditzeko. Bai, azkenian ikuste da Realak atakien oso talde indartsue daukela, oso potentie, askoa iristeala, eta nik ustet Granadillako entrenatzaileek zentzu danakin ipini ditula bost defensa, eta gero bost defensa horiek supongo izango jela bikarrilerokin gora helaukoienak fuerte eta gogor. Orduan, ba, bueno, ikusiko dugu, aber nola ertetzean partidu egorkoen. Eta Errealari dagokionez, ba, esan genezake berritasunetako bat, Amaiur berriz ere aulkian dagoela, azken partida hemen eman genuenan ere aulkian hasi zuen, pasaden astean Madrilen oker ez banaiz hasieratik hasi zen eta gaurkoan berriz ere ordezkoen aulkian dago hasieratik Amaiur. Bai, bueno, azkenien hor Nataliak baitaren ikustete taldeko jokalai asko ba parte hartzeko gogo zeukiko itula baitare eta Amaiurrek ba bueno, badakigu beak dauken kalitatea eta badakigu ba titular izeteko aukera asko dauzkela. Beste partidutan bai, orduan nik uste ba deskanso nahi baitare bati nahiko jola, ez? Selekziokin jokatzeu baitare eta bueno, nik uste deskansoko partidoa dala. Ez dakit. Selekzioak aipatuta, laster selekzioen atxeden aldia izango dugu eta Realak 12 utxune izango ditu entrenatzeko eta zailtasun asko izango ditu Nataliak. Bai, bueno, baina nik uste selekziokin jutie beti dala azkenien ba bueno, kirolai bakoitzentzat baloratzeko zerbait, ezta? Eta bueno, entrenamento batzuek 12 jokalai gutxiokin itie partiduen afektatzeztun bitartien, ba bueno, nik uste egokile dala. Gehor bakoitzek erabakitzeu selekzioa juno, ez? Nik uste 12 hauek erabakiko bela baietz. Eta bueno, ba aukera bat eta disfrutatzeko ba momentu bat. Hor
kontuan izan, selekzio maila nagusiekoekin, azpi kategorietan, eta ba, selekzio ezberdinekin arituko diren jokalariak daudela gure taldean, eta horrek ba, ematen dio ba, indargune hori ez, eta ikusten dugu zailkapenean ligako bigarren postuan dagoela taldea. Bai, azkenien nik uste Reala oso demoraldi ona egiten nahi dela, eta nik uste hori selekzioko entrenadorik baita ere ikuste bela, ez? Eta behaientzat aukera bada, eta ondo gauzak ondo egiten nahi dien seinale. Eta partida astear dago, hortxe ikusten dugu Martin Prieto aurrelaria, Madrilgo epaila Alicia Espinosak agindu eman diola, eta berriz ere, protesta, 30 segunduko protesta profesionalizazioaren alde, eta Zubieta guztia txaloka. Eta merezitako txalo zaparra da, eh? Ze nik ustet badala garaia profesionalizatzeko hau. Eta guk ere horregatik egin dugu isilgunea, ba, kausa honetan ba, gure alea ere jartzeko, izan ere taldeak, ez taldeak bakarri baizik eta kirolak merezi duelako profesionaltasun hori, eta pasaden asteko zigorra ba, ez dator nire ustez bat maila hau tratatzeko erari, eta horren bestez ba, iraungo dute protesta hauek jardunaldi luzeetan, zoritxarrez. Bai, egin berreko zerbait dela iruitzen nik bai, eta bueno, ba, talde danak adoz baldin badaude hortan, ba, ongit horrela izan daiela. Beste urratsa, ba, huelga greba izango litzake, ba, ez dugu ba, urrats hori heltzea nahi, eta ea ados jarri behar dutenak, ba, ados jartzen diren urrats hori emateko. Eta jada partidan zentraturik, zeta zazpion, ba, joan etorriko baloi luzeak ikusi ditugu lehenengo minutuetan, ea zein ausartzen den baloia erabat kontrolatzera. Bai, azkenien lehenengo minutu hauetan normala da kaos puntu hori hotie, nervi juke hoteielako tarteko, baina bueno, aberrealak baloie baloien posizioa lortzen eta beste partidutan ikusi duen bezala ba aurrea iritsi eta bere efektibitate horrekin aber sartzen golak. Nerea eskerraldetik aurre egin nahian, Nerea jarraitzen du erdiratu Nereak bigarren zutoinera, ez da iritsi Ema, izan ere ongi gurutzatu du baloi hori alboko marratik, hortxe ikusten dugu, 22 zenbakia Patri Gabirak nola kornerrera bidali duen, eta Natalia Arroyo muletakin bada ere, iraiari aginduak ematen, eh? Aulkitik kanpo, atxeinik ez dauka. Ez, eta azkenik normala da, bere lana da, eta erabateo bestea inberreko lana du, así que, bueno, aguantatzen bitartien denbora de xente, ondo torrikoa. Jarri diote aulki bat, ja, kanpoan. Nereak erdiratu, bigarren lehen zutoinera Gabi ez da iritsi, Gemak Jaurti, arazori gabe Aline Reins, eta gainontzeko partidetan, bigarren minutua bete deztenean, Eibarren? Baloi luzea, baina jokoz kanpo zegoen. Esaten ari nintzen, Atletico Madrid dagoeneko irabazten. Bai. Bosgarren minutua, ba, lentxiago hasi da, izan ere, amabietan hasi beharko lukeen, bueno, gurea, gaurkoan berandu hasi den partida. Bai. Arraroa bada ere, azken partidetan hemen minutu bat lentxeago hasi izan gara, baina gaurkoan atzetik, eta bosgarren minutuan Atletico Madrid irabazten, etxezarretak zailtasunekin lortu du baloia irtetea, Emak, Gabirekin, Gabik aurrera egiteko lekoa dauka, Franziri, ez da iritsi ongi gurutzatu baita Cristina Cubedo, eta baloi luzea despejatu, iraiak moztu, Gemak Franziri, jokoz kanpo zegoen, eta ez du baloia jokatu, Emaren presioa, ongi berreskuratu du Emak, eskuine galetik atzetik, Gabiri, Gabik Franzirekin jokatu nahi izan du, Franziarean sartzeko prez, Gemak,
eta falta arriskutsua izan daiteke, ikusiko dugu zer sortzen duen jokaldi honetan taldeak, baina presioan eta Reala ongi lehen minutu hauetan. Bai, eta egile da Tenerifek presio altu egin dula, horran komplikazio batzuk euki ditu ertetzeko, baina hiru pasetan ja bestien zelaien eta hile bestien arean zeon. Eta nik uste hori dala Realakin berduna, baloia azkar mugitu, behaien presio ebitau eta hiru lau pasetan ja bestien kanpo fulin egon. Kusiko dugu, ea, Banegas. Edo tan ere izango den? Nik uste ezkerrantzatu beto da hola kolokauta baloi hori. Arritu nahuena da, Nuria ez izatea hor gertu. Mm. Ja, hortiketan bat edo beste egin duen jokalaria baita. Baina, Banegas eta Nerea ditugu hor. Nik uste Banegas izango ala botakouna. Nik uste perfile egokilena horrepeak daukela. Nerea, Banegas, Nerea, Banegas Ejaurti. Gutxigati bada ere, zuzenean kanpora Jaurti du, baina gertu izan du. Ez ustekoa emateko. Eta lehen abisua. Alin Reis, atezainari hortxe errepikaturik, iristen zen, baina lehen abisua. Motzean atera du Granadillak. Ezkerre galera jokatu du Patrik Gabirak. Patrik ongi aurrera Klairekin. Nereak berreskuratu, Nereak. Azken aurkitu duena Nerea eta alboko sakea eurentzat. Eta Realan presio oso altu, ikusi dugu hor baloia lapurtzeko behaien zelaien ze presio altu egin duen, jokalai asko mantendu ez goien eta bueno, ba intentsioa garbile dia. Baloie goien recuperau eta aldan azkarrena bestin atie bilatzea jun. Iraiak luze jokatu nahi izan du Emarekin, baina asmoa ona zen. Ez du ongi gauzatu eta alboko sakea Granadillarentzat Piskok jokoan jarri, baina Irisek arazoa urrundu, baloia zelaitik kanpo Jaurtiz. Eta Tenerifetiken, Granadillatiken arriskoa handile daukaben jokalaiek, die bi aurrelaiek, ez? Martin Prieto eta Mari Jose. M7 zenbakile eta B9 zenbakile. Nik uste bilek oso aurrelai diferentik dila, Martinek gehiago ibiltze gorputze, bere gorputzetaz asko baliatzea baloi eukitzeko. Eta Mari Jose da gehiago bizile azkarra, teknikoki oso ona. Eta nik uste bai Anek eta bai Gemak, Gemak. Banegas, hori da, euki berde bela kontutan hori, ez? Bakoitzen karakteristikak zein dien eta kontu handiz. Ikusten dugu hasiera batean Banegas gehiago dagoela Martin Prietorekin gainean eta abiadura duen Mari Jose, ba Etxezarretan inguruan horrek ere guri ahalbideratzen digu, izan ere Levanteren aurkako partidan Banegasek bizarrera egin zituen, ez da hain abiadura handiko jokalaria eta kostatzen zaio eta Mari Joseren atzetik ibili beharko balu, ba hor zailtasun ugari izango lituzke jokalariak. Bai, eta nik uste Banegaseke ane baino gorputz korpulontu daukela indartxu izango ala supongo eta bueno, Martinekin hor beak dauzken karakteristikak ikusita nik uste ondo etorriko zaiola Realai, ez? Alinek atzelariekin jokatu, atzetik jokatu nahi du Patrik Gabiriak erdian aurkitu du. Haiek ere baloia ukituz atera nahi dutela dirudi. Iraia ongi moztu buruz, Nereak berreskuratuko du baloi hori. Lurrera jaitsi aurrera Nuriarentzat, Nuria ez da iritsiko, izan ere ongi iritsi zaio hor Cristina Cubedo eta falta egin dio. Berriz ere, atzetik jokatzeko aukera izango du Granadillak.
Bai, eta azkenien ikustea, ez? Granadillak baloi eukitzeko intentzioek dauzkela, eta horre eukiko deu burruki, ez? Aber, zein eitean posesioe, baloien posesioekin, eta nik uste realak berdula, ez? Baloi euki, hankatan, eta hola gol aukerak sortu. Orain luze jokatuko du azkenean atzera linea atezainaren zan, arraroa izan ere talde guztia aurrean zuen, eta motzean jokatu du. Iraia berreskuratu du, Emak aurrera egin dezake erdira, Gemak buelta erdia, Irisekin jokatu, Irisek aurrera egiten du, Gabik baloia loratu du Franzirekin jokatu alizateko, baina ongi iritsi dira, Mari Jose aurrera egingo du, kontraerazoan dator, Mari Jose luze jokatu du Martin Prietorekin, abanta ez guztia leterentzat, eta Realak berreskuratu du, baina hor beste abisu bat Granadian partetik, bi aurrelarien oinetik arriskua sortuz. Bai, eske azkenien behaiek aurrealdien daukeben potentziala oso handia da, ez? Eta nik uste dut Granadillak garbi daukela, eta orain ikusi dugu baita ere. Letek baloia ateatzeak momentuen zeuzken bi aurrelaiek eta erdi kanpoko jokalai danak okupatuta zeuden. Ba, Granadillan presio altu horren bitartez, ez? Orain ikuste dugu baita ere lau jokalai eta laurek baloiena oso gogor. Reala kontu zibili berdu, porque horre akats bat ite baldin mau, ja, ba Granadillan zataukera egokile izan laike, gola sartzeko. Pizko gerdilatu Martin Prietok buelta erdia area kanpotik jaurti, eta gutxigatik lehen arrisku golaukera garbia Martin Prietoren oinetik, buelta erdian, zeinen ongi kontrolatu duen baloia, eta jaurti ezustean harrapatu nahian atezainari. Bai, eta hor ikustezu, ez? Azkenien Granadillak behitu zema jende dauken hor goien, eta negasek eukidun aukera bakarra golpeo luzi izan da. Eta golpeo luze hortan, baloia irien da honien, aber disputa hori zeinek irabazten. Ez baldima real asko moitzen, eta ez baldima joku oso azkarra ibiltzen, oso zaile eukiko presio hortatik ertetzia. Genean haiek ere ongi kokatuta dauden seinaleak ematen ari dira eta zergaitik dauden zailkapenean realatik 5 puntura bakarrik. Nereak aurrera egin nahi du, ez dago faltarik. Gabik bueltardian baloia galdu du, berreskuratu du Clairek bueltardian nahi zuen kontrolatu, ez da iritsi. Nuria moztu du, alboko sakea izango du Granadillan. Hortxe, zelai erdiko marra inguruan. Alboko sakea luze atera du. Berreskuratu reala girize, baloia joizteko Gabi ez da iritsi. Buruz ikutu du Gabik orain. Eta lehen komenta deuna, Xabi, ikuste deu, Granadillak atakien aidanien bere bilateralak oso goien dauzkela, bai pizko. Eta baita beste bandaku ez dakitela oraindik zein den, baina realak baloie daukenien, garbiko katzeie, bosteko linea baten, defenditzeko atope. Ongi orain, Ema eta Iraia Euskuine galo honetatik, postuak aldatuz, Iraia aurrera gozagoen, hasieratik Iraia atzeko lerroan dago kokatuta. Franzi bueltardian ezin izan du pizko gainditu, eta alboko sake berri bat izango du taldeak Iraiak. Hortxe irudi eta Natalia ikusten dugu aulkian eserita, nola jarri dioten beste aulkitxo bat. Taldearen jarraipena aliketa gertuen egiteko eta aliketa lasaiena egoteko. Alboko sakea pizko katerako du, 23 zenbakia taldeko kapitainak Martin Prieto buruz, Etxezarretak berreskuratu, atzera Leterekin. Ea, zer egiten duen
luze nerearekin, nereak kontrolatu epailari jo dio, eta baloi utza, baloi illa, azkena nork ikutu duen? Nik uste dut hori Granadi antzatizete ala, azkena baloi... Horregatik ari nintzen esaten, ea nork ukitu zuen azkena, ea... Ba, realai emango jola amateu. Ba, nik uste nuen, azkena ukitu zuenak, naiz eta despeje bat izan, baloia beraren zazela, baina gure intereserako, ba, baloia realaren za, baina iraiak ez du pase luze horretan asmatu, eta alboko sakea granadiak izango du. Emak, Iriz, ongi moztu baloia, baina atzeko pase horretan hurbil izan da, baloia berreskuratzeko Granadilla. Etxezarretak, Gabirekin, Gabik aurrera egin nahi du, ongi moztu dio. Hor, Iraia fuerte, ongi baloi bila, baina abantaia Mari Josen dintzat, egale zaldatu, eskuin egalera zabaldu du. Alexandra aurrera jarraitzen du, aurrerago. Egin du pasea Alexandrari itzuli eta kornerrera ongi lurrera botaz Nuriak eta kornerra izango du Granadiak. Area ertzean Granadiako jokalariak, Realekoak area barruan. Talde guztia area barruan. Bai. Erdiratu Pasku, erdira, aldaratzea, ongi! Banegasek urrundutako golpe hori, erdiratu Alexandrak eta abantaila orain leterentza, baina haze jaurtik eta klairek egin duena, eh? Bai, eta ezkerrak Banegasek saltaudun eta bizkarrin eman dion, ze baloi hori oso ondo zijuen. Eta atera arriskua sortzeko beste golaukera bat. Bai. Banegasek baloiarekin aurkitu du Gema, zelai erdian Gemari heldu egin diote eta epaileak ere falta zigortu du. Nuria Gema, Nuriak aterako du, Irisekin jokatu, zelai erdian. Ezkerregalera Nuriarekin, hor ongi itxita daute, eh? Bai. Granadillakoet. Bai. Zabaldu dute, gale zaldatu, Iraiak eskuine galetik. Gabik, zabaldu nahi zuen, Franzik ez da iritsi. Urrundu du Granadillak. Baloia jeitsi duena, Iraia izan da, Irisekin, Gabi. Ona. Ukitu Franzirentzat, eta abantaia Zararentzat, eta Zarak ondo itxi dio alineri, eta... Bazuen taldeak olako zerbait egiteko beharra, eh? Erasoan arriskua sortzekoa. Bai, pixketa saltzi, eh? Behaiek egile da, behaien lineak oso juntu dauzke bela. Erdiko hiru jokalaiek diela Natalia, Paola Hernández eta Claire. Oso juntu da, oso ondo ari die egiten behaien lana erdien. Realak bere zelaien daukenien aurrelaiei laguntzen eta Reala pasatzea nien kontraion zelaira. Atzeko lineakin oso juntu mantendu iez, horrik uste duen bezala ez. Oin ikuste du Claire presio altu egiten, Natalia, eta hor, ikuste du. Eta, bueno, nik uste hori ebita berdula Realak ez, hoien bizkarrak bilatu eta gero aurrea jun. Luze emarentzat, emarean sartu ongi ukitu nerearentzat, ez da iritsi moztu dute, eta kornerra izango da. Ez zin izan baitu baloi hori salbatu. Eta mina hartuta lurran ikusten dugu Patri okerrez banaiz, hogeita bi zenbakia. Hor, emarekin lurrera jauzi den Sara, hogeita zortzi zenbakia. Hori da. Emarekin lurrera joan den jokaldi horretan, ba... Bai, nik uste golpe bat izan dela, ez? Lurrea junda eta emak baloi harrapatzeko ankielu zaukozun eta osapaldu bat o golpe bat.
Nerea jarriko dugu kornerra, lehen zutoinera. Ongi urrundu dute arriskua granadilakoek. Ezker egalera irizentzan. Eta arrisku gehiegi hartu du hor irizek. Baina Nuriak berreskuratu du baloia. Nuriak bueltardia eman nahi zuen. Ongi irten da erreala, baina pase horretan ez du asmatu irizek. Berreskuratu du granadilak, Etxezarreta ongi, Banegas. Baina erreala ere, baloia irteteko unean arriskuak hartzen, eh? Bai, bai, eta joe, Nuriak pase hori erdira oso garbi uki bertzen bat ematzeola hor, ze Granadillako bat azaldu baldimazan, kontratake oso garbi izango zen. Ikuste dugu, azkenien Granadilla oso presio altu iten ari dela, eta realai asko kostatzen nahi zako ertetzie presio hortatik. Bigarren gozatien edo minutuek aurrea junala, Granadillak unekatzeien, ze intensiade hau mantentzi oso zaila da. Luze, Franzirentza, ez da iritsi eta alboko sakea realarentzat. Metroak aurrera eginaz, pixkanaka, ea, arriskua sortzen duten. Eta horrik uste dugu, Xabi, nola bai erdiko linea eta atzeko linea oso juntu dauden, orduan. Iraia Jaurti eta Atezainak sekulako gelditua. Jaurtik eta indartsua eta benetan zaila Atezainarentzat. Bai, ondo bota du lurretik Iraiak, poste alboa. Normalien Atezainentzat horiek zailek izetea, baina bueno, ingontan ondo indu Alinek. Eta iritsi bezain pronto Jaurti, ongi, Iraia jokaldia amaitzen, orain Nuria izango da kornerra aterako duen jokalaria, hortxe argazkilariak, denak prest argazkia ateratzeko, ea gola datorren Nuriak erdiratu, Nuriak leheneko zutoinera, zuzenean kanpora, hori kostatzen zaio taldeari ere, Geldikako jokaldietan kornerretan batez ere arrisku gehiago sortzea. Bai, bueno, nik ustete ez dela erresa ez dare, ez? Perfecto ateatzie bai kornerra bai zentroek eta bueno, ba kasu hontan Nuria jetzaio horten eta bueno, ba berrurrengoen hobeto jotean. Ema kontrolatu baloia eskuarekin ukitu du. Ainerraz ikusi du kontrola. Baloia hain zaila jarri zaio botearen ondoren, ba, gaizki irten zaio bularretik kontrolatu ondoren. Ongi utzi du Etxezarretak baloi hori, eta Martin Prieto ez da iritsi baloi horretara. Gabik kontrolatu zelai herrian irizek ingurua ikusi du bakarrik zegoela Nereari Banegas. Banegasek ere zailtasunekin aurrera egin du Gabik eskuin galera zabaldu du Iraiak aurrera egiteko lekua dauka atzera egin du Nerearentzat Nereak. Francis Gema ikusi du luze joan zaio baloia, iritsiko da Gema area barruan, kontrolatu atzeruntz, Gemak atzera Emarentzat Iraiari zabaldu, Iraiak ezkerre zerdiratu, abantaila haientzat, Gemak buruz ikutu, Emak barkatu Gemari, hor... Irisek Gemari pasa Nuria erdiruntz atzera egin du. Egalez aldatu Iraiak Emari, Ema ez dago jokozkanpo. Atzera egin du Iraiak erdiratzeko aukera dauka. Iraiak erdiratu eskuinez bigarren zutoinera. Ongi urrundu dute arriskua eta eskuin egaletikan aurrera ezker egaletik pizku. Irisek berreskuratu du Gabi area ertzean zabaldu eskuinera Iraiak. Hau da momentua realak daukanak. Gabi are inguruan bakarrik zegoen, atzera zabaldu du, Iraia taldekide bila. Haiek ere ongi itxita daude, eh? Bai. Zirrikiturik ez da. Eta di orain Mari Jose aurrera egiteko aukera duka, kontratakean irtengo da, Etxezarreta ongi utzi du atzean, Martin Prietori pasea. Zabaldu egia, Martin Prieto korner inguruan erdiratu. Banegasek urrundu, orain bigarrengoan Nuriak bakarrik jaurtiketa egin dezake, Jaurti du, ez da jaurtiketa ona izan Kleirerena. Gabi aurrera taldekide bila.
Nereari zabaldu dio atzera Iraiari eta zirrikiturik ez dago kataldeak, ongi itxita dago Granadilla. Bai, bai, jokaldi oso luzia egin du Realak, baino etzun tartei topatzen Granadilla jende asko daukelako atzien ondo kolokauta, ez da zirrikitu izuk esan dezu bezala. Eta baloi azkarrez bali mamo hitzen zaili eukiko Realak, alinen ate ingurura gerturatzeko. Orain ezkerraldetik Nuriak aurrera egingo du, atzean utzi du Alexandra. Berriz ere aurrera egiten du Nuriak erdiratu, kornerra lortu du. Ea orain arrisku gehiago sortzeko gai den taldea. Genean haien bost defentsako lerroa eta nahiko gertu hiru erdilari osatutako lerroa dauka, hor zaila da mina egitea eta batez ere ondo landutako defentsa ikusten dugulako. Bai. Lineak oso juntu eta oso zeuk esan duzu bezala landutako defensa. Nereak erdiratu zuzenean bigarren zutoinera, lineak ukitu du, Iraiak berriz ere erdiratu eta ateko sakea. Bigarren aukera izan du, baina arriskua sortzeko zailtasunak korneretikan ere. Bai, eta ikusi dugu behaiek oso garbi dauke bela atakien zein berde benez. Bi aurrelaiek aurrien goien geratzeie eta aldana azkarrena behaiei baloie pasau eta behaiek alden dan egitea. Eta Eibar utxetabi galtzen Atletikoaren aurka. Banegasek atzera letek Iraiari zabaldu, ongi moztu du hor Kleirek Martin Josegriki Etxezarretak, Irizek aurrera egiteko aukera dauka Nereak Gabiri ukitu nahi izan dio, baina ez da pase zuzena izan. Paolak Alexandrak aurrera egiten jarraitzen du. Paolari atzera, Paolak erdiratu. Martin Jose etzegoen hor eta abantaila Emarentzat. Iraiak aurrera egiteko aukera duka. Aurrera egiten du. Emarekin jokatu nahi izan du, baina ongi itxi diote hor Iraiari eta ezin izan du pase zuzenagin Emari eta alboko sakea Granadillak izango du. Mari Josek bularrez jetxi du baloia. Eta penalti? Ez. Penalti. Iritu zait penalti izan dutela? Bai. Oihukatu dute, baino falta izan da epaileak, vale. Ez dakit. Kosta izan zaio zigortzea eta azkenean falta. Piskok aterako du. Hortxe Paola ere hurbildu zaio. Ikusiko dugu, ea. Hemen arriskua sortzen duten. Zuk esan bezala di ibili beharko gara Martin Prieto aurrelariarekin. Bai, buruz ondo dijoan jokalai badalako baitare. Eta ikusten dugu, bigarren zutoinean luze pasata dagoen. Paolak erdiratu, Iraiak urrundu du buruz zuzenean, Paolak kontrolatu berriz ere, ongi Ema defentsa lanetan, eta hor illa jokalari gehienak bigarren zutoinean eta erdirak eta lehen zutoinera. Zaila da jartzen, eh? Nik ustete ez du lasmau, eh? Paola ustete izen dela, ez, zehatea duna. Ustete ez du la ondo asmau, ze azkenien jokalai, behaien jokalai altuenak zeuden bigarrengo zutoinen zuk esan dezun bezala. Eta lehengo batea du eta Iraian zato zu errexe izan da baloi hori despejatzia. Eta orain minartuta Ema ikusten dugu lurrean. Orain eta nik uste Mateula belaune dala, eh? Ez dakit zerrek esateiten, baina Mateu belaune dala. Eta hor Iraiaren arpegia ere etzen bate
Arpegi ona, ikusiko dugu, ea... Zer den, ez den... Mateu belaune dala, ez dakipa. Nerea hurbildu da Nataliaren gana, aginduak emateko. Realeko jokalari guztiak ditu horrin guruan, eh? Medikoarekin. Ez dauke itxura honik egile esan. Fisioa izaio movimendukiten, baino beak... Ez dakit ez du maten itxura honik daukenik. Igual susto bat izango zen, eta jazta, espero du hortan geratzea. Zultitu da bintzat, eta bere kabuz ibiltzeko gai da. Min keinuak egiten ditu behintzat, eh? Bai. Baina, bueno, seinale hona da bere kabuz zerten dela zelaitiken. Orduan, posible da golpe bat izetia. Ah. Bai, belauna... Bai. Belauna, baina golpe bat emateu ez da... Ez du okertu ez ezerrein, espero dugu, así que... Segitzeko mohun izango gala, espero dugu, ema. Eta, ja... Medikoak egin dizio atentzio lanak, eta ja... Zelairatzeko prez da une bateti bestera, beraz. Realak, 10 jokalarikerekin egoteari utziko dio epaileak uzten dionean. Usiko dugu, ea noiz, ematen dion agindua, Piskok kontrolatuko du baloi hori, ezkerre galetik. Zartzeko agindua eman dio eta jada Reala 11 jokalarirekin. Kontuz? Eskuine galetik aurrera egin nahi zuen Alexandrak, baina ez du behar bezala kontrolatu eta alboko sakea izango du talde txuri urdinak. Eta ezkerrak ez duen behar bezala kontrolatu, ze kontrol hori ona izen baldin mazan, Nuria Ibizkarra harrapauta zion eta Realan arean sartzeko aukera handi izan. Eta metroak aurrera egin eta egin, Nuriak aterako du Gabirekin jokatu du, buelta erdian ateratzea lortu du, baina zailtasunekin eta haiek jokatuko dute atzeko lerrotik. Zarak atezainari, luze jokatu du Piskorekin, zelai erdiko marra inguruan atzera Patrick Zararekin, Zarak atzera eta orain eurek Realeko atzeko lerroan utxuneak bilatu nahian, ari dira. Patrick aurrera, Mari Jose Kongi ukitu du, Orpoz, Paolak Piskorekin, Pisko arean sartu da, eta Jokoz kanpo. Eta... Uf! Kexa asko, haien partetik, ez dut ikusi nik. Nik erez. Zuzenean ez dut ikusi Piskoren igoera eta ez dakit Jokoz kanpo zegoen ala ez. Ea. Eta ezkerrak Jokoz kanpo eon ala ez pitaudan, ze oso aukera, gol aukera garbilezan, Granadilla jende askokin iristen nahi zalako Realan area. Luz ez jokatu du Nerearekin ongi gurutzatu da Kristina eta alboko sakea izango du Nataliaren taldeak. Luze jokatu du Franzirekin, baloia botatze gutzi, aurrera egin du Franziarean sartuko da, Franzik erdiruntz Nerearen zat, ez ta iritsi Nerea, eta Alexandra hor eskuine galeti, Banegasek moztu du baloi hori, Banegasek atzera Txezarretarekin, Iraiak eskuine galera, Iraiak Emarekin jokatzeko aukera dauka, Iraiak berandu egin dio pasa, baina Ema kontrolatu du, Gabirekin bat bikoa egin, ongi, Irizek Franzirekin ez dira elkar ulertu eta Alinaren zat abantailo osoa, baina jokaldi aukera ona zen. Bai, eta Xabi ikustezu ez, Realak baloie badauke, baina bandak asko ibiltzen nahi da, batiz bate eman bandau, eta ikuste deu, Nereak baloi asko ez durien hartzen, Realai antzen batez aio ez. Nereak oso baloi gutxi ikutu ditu, Francisek bezala, eta antzematea, Realak baloirik ez daukenien, edo Nereak bere hankatan ez daukenien baloirik, asko gehiago kostatzaiola.
Gabi galdu du baloi hori, edo hobeto izan da, Granadiak berreskuratu du baloi hori, Sarak erditik, Kristinarekin, Alexandrak Clairerekin, Claire ongi Nuria hor defentsa lanetan, berreskuratu Realak Nerea Gabirekin jokatu du, Gabik bueltardi eman, egalez aldatu du, Iraiak metroak ditu aurrera egiteko, aurrean zuen ema ez da pase hona izan Gabirekin, Mari Jose, ongi gurutzatu da Iris, Mari Jose segitu du baloiarekin, ongi Iraiak, eta orain, eta esaten ari zitzaion ema, ez pasa, jokoskampo nagoelako, Franziri pasea, Franzik utzi egindu, eta jokoskampo, ema. Alinek luze jokatu du. Martin Prietoren bila jokoskampo zegoen, baina aloia urrundu du Realak, Nereak kontrolatu du ezkerre galetik, Nereak erdiratuko du Franziren zat, ukitu du eta atezainak ez du baloia behar bezala kontrolatu eta kornerra eta Nerea eskuarekin ukitu duela esanaz eta epailea hurbildu zaio esanez, lasaitu zaitez, ez dala izan. Eta Lineren irtera hortan, mina hartzeko... Bai, zezela ipuzketa bat altxau zaio, eta mina hartzeko aukera hundileko ukitu, baina bueno, ez da ezer pasatu. Abantaia zuen hartzeko, ez gaizki erori da, eta Nereak erdiratu du, Gabik urkuti du, Iraiak... Haze jokaldi nazia hor... Area barruan, eta Alexandrak urrundutzea lortu du. Gabik zeinen ongi ukitu duen buruz, baloia luzatuz. Bai, eta leheno komenta dauna ez, azkenien Nuriak bestaldetik ez du lortu zentro bat ondo atatzi, baina ingo ontan ikusten Nereak garbi zaukela Gabin buruzko remate hori bilatzea zijula, eta oso ondo atea eta aukera politxerrea lantzat ez da nahi zengola. Bizko jarri du baloia jokoan, baloia Martin Prieto kukitu Mari Jose, Martin Prieto jeitsi du baloia Irisek kukitu du Martin Prieto, Mari Joserekin jokatu du aurrera, Banegas iritsi zaio baloi defentsa lanetara, Mari Josek ongi utzi du atzean, Nuria iritsiko da baloi hori urruntzera, urrundu du, Nerea kontrolatuko du, zelai erditik urruti oraindik Nuriak, berreskuratu, Nuriak atzera Nerearekin, Nereak, taldekide bila Gabirekin bat bikoa egin leku arriskutsua Nereak. Galdu du baloia, baina berreskuratu du ere Nereak luze jokatu du Emarekin. Ema eta Francis Aline irten da, ongi irten da. Iraiak aurrera egiten du. Autopasa egin nahi zuen Iraiak, ez da iritsi. Piskok berreskuratu du. Piskok luze Garbi, jokatu du Garbi. Mani Joserekin. Martin Prieto iritsiko da. Eta zeinen ongi Aline baloi horretara irteten, arriskua zetorren Ema eta Franzirekin. Bai, oso seguru, oso atento Granadiako atezaina, oso ondo. Jaitsi du Clairek baloi hori atzera egin du, Kristinarekin jokatu nahi, baina pasea ez da nahi beste ona izan, jokoari jarraipen emateko. Banegasek buruz urrundu du, Clairek jaitsi. Paolarekin Paola, Alexandrari, baina jokoskampo, eta lehen aipatzen zenuen bezala bi egaleko atzelariak zeinen aurrean dauden Granadillaren partetik. Alexandra zegoen hor, pizku orain ere beste jokaldietan ikusi dugu aurrean. Bai, azkenien behaiek baloiedak ebenien bi aldetako karrilerak, ba baloiez egun nunda hon, bat ilotzea eta besti atzien geratzea, ez? Eta Granadillaz da nekatzen, Xabi izan dizut ez dakitela hola aguantatzeko indarrik eukiko ben, baina nik uste indarra sobran dauke bela, ze presio altue mantenitzen nahi da, eta entrenatzaile hori eskatzen nahi zaio bera jokalaiei. Piskok aterako du baloi hori zelai erdiko marratik. Mari Jose ere jaitsi du baloi hori, Mari Jose aurrera egiten du, Martin Prieto ez da iritsi Iraia bai, eta urrundu du egalez, ia 40. Minutua iritsiko gara, eta jokoskampo zegoen. Nortzegoen jokoskampo? Martin Prieto, supongo, dongo zala, Mari Josek pasea emateakoan. Zabaldu duenean
Uztete Martin Prieto egongo zala, ze iraia presionatzea guntzako, nahi da iraiak abantaila guztile euki baloiena eta Martinek ez ikutu, baina azkenien presio bat eite bau eta iraia kanpoa botatzea obligatze baldima hori jokoz kanpo da. Baloi luzean ere iritsiko da, ez irten da baloi hori, eta baloi jabetza berriz ere Granadian entzat. Iraia Etxezarretarekin. Iriz, orain ea presioa Emak eskuine galetik. Emak erdiruntz, pase arriskutsua Banegasi, baina ongi irten da Banegas. Nuri Arrabano, Nurian erearekin Nuriak aurrera egin du eta pasea berarentzat zen buruz ukitu du. Ongi berreskuratu du erdiruntz dator Nuria. Ona. Franzi rentza zabaldu, Franzi eskuine galean arean sartu da. Eta erdirak eta arrisku gabea erdirak eta oia urtik eta ez dakit zehazki zer izan den. Baina hor ikusiko dugu zeinen ongi ikusi duen Franzi. Franzi arean sartu da eta zenbat arrisku hartu duen hor Sara izan dela uste dut. Bai. Penaltia egiteko aguantatuko balu ja urtik gabe. Jokaldi arriskutsua izan zitekeen berarentzat. Eta Alinek zailtasunik gabe hartu du baloi hori. Bai, ez dakitze nahi izan du Nor Francisekin, edo erdiratu edo tiro baselina moduko bat, baina bueno, ez du asmatu. Baina ez du Nuria, ben pase hori ematen eta ondo desmarke ona inez Francis. Lenik bueno, jarraituko dugu euron jokaldearekin, Patrick Marijoserekin, atzera egingo du. Bale, Nuriak zeinen ongi ezkerregaletik jokatu beharrean erdiruntz egin du. Bai. Ia partida guztian zehar ezkerregaletikan ari zen erdiraketen bila, Marijose arean sartu da, Marijose iraiagatzeruntz, baino arriskuri gabe urrunduko du Orrealak, Etxezarretak aurrera egingo du. Nuriak ezkerregalera, esaten ari nintzena, partidan zehar ezkerregalera joaten zen, alboko marraren bila, erdiraketa bat egiteko asmoz, baina honetan erdinuntz jokatzea erabaki du, eta atzelariak berarengan aurbildu, eta Franzik utxunea nola baliatu duen. Martin Prieto egaletikan jokatzen, bizkarrez, ez dago ezer epailaren aburuz, Realak berreskuratu du. Irisek pasea txarra, Gabik berreskuratu du baloia, Gabik atzera jokatu du Etxezarretarekin. Etxezarretak erdiruntz aurrera jarraitzen du, baina eskuine galera zabaldu du. Iraia, Emak atzera baloi bila iritsita, baloia orain Klairen entzat. Iraiak luze Franzirekin, ongi Patri baloi horrei mosten, Paolak jokoz bizkarrez atzera jokatu du Sararekin, Sarak ongi Paolarekin, Paolak ongi utzi du atzean Iriz, zabaldu du eskuine galera Alexandrarentzat, pase luzegia, eta 43. Minutua betetzear garenean, ba, jokoan arrisku askorik ez dago. Ez, nik uste dut bitaldiek behaien helburue betetzen nahi diela, Realak, ba bueno, baloien nahi du euki, baino ezin du, Granadillako presio altuengatik eta Granadilla bere lana oso ondo egiten nahi da. Asko gustatzen naizat plantea partidu hau planteatzeko modua eta lortzen nahi da. Beak nahi duna, dala Realak ez eukitzi baloia. Eta hor zenbateko arriskua hartu duten Realeko atzelariek berreskuratu du baloia ongi. Natalia zegoen baloia jaurtitzeko prest, Klairek erdiratuko du, Klairek penalti puntura, Martin Prieto buelta erdian jaurti, eta kornerra. Ba, nik uste oso garbile izan dela Xabi eskuen eman diola. Aber, errepikapena ikusteko gai gean, baina nik uste garbile zala, ba, negai eskuen eman diola. Eta zen jokaldi arriskutsua, hor batetik baloia irteran zenbateko zailtasuna izan dituen Letek baloi hori ateratzeko, eta orain bueltartian Martin Prieto
jaurtik eta horretan sortu duen arriskua. Pizku gerdiratuko du, ez azkenean Paolarekin motzen jokatu du Paola, lurrera, eta marrazainak falta adierazi du, falta arriskutsua izan daiteke. Eta horrengo honetan bai, erdiratzea bilatuko dute. Ezta? Korner txiki honetan. Bai. Patri, eta orain Klaireren erdiraketa, Martin Prietok nola jaitsi duen. Buelta erdian jaurti. Bai. Eta eskua, nik uste hori, marrazainak adierazi berko liokela. Ze paliak buelta, osea, banegase buelta erdia eman duenean. Epailea alde honetan zegoen eta esku hori ez du ikusi. Ba, nik uste garbia izan dela, nik amendik, nahi amendik iruditu zat eskua izan dela, eta ezkerrak ez duen bitatu. Patrik erdiratu zuzenean jaurti, kanpora. Ba, esaten izuna Xabi, ezkerrak ez duen bitatu penalti hori, ze minutu hontan gol aukera, penalti jebezalako gol aukera bat eukitzie, gola jasotze baldin mazeben, psikologikamente oso gorra izan laike. Eta are gehiago, Granadilla dagoen planteamendu honekin, bigarren zatian ere gola egitea kostako litzaiokelako. Gemak luze, Franzi bilatu nahian, ongi iritsi da Patri baloi horretara, Klaireren tzat atzeratu, Klairek. Aline barkatu, Klaire amabi zenbaki jokalaria da, Aline. Hainbeste izen esaten ditugu, ja nahastutzen garela gu ere. Normala da. Eskuine galera zabaldu du, Paolak aurrera egingo du. Banega zatzean utzi du jaurti, zuzenean kanpora. Eta hori esaten genuen lehen Martin Prietok duen abiadura ere. Arriskutsua. Eta amaitu da lehenengo zatia, golaukera horrekin, Martin Prietok zuzenean kanpora jaurti duena, Banegas atzean utzita, golaukerak bi taldeentzat izan ditugu, hemen Realaren aldetikan falta jaurtik eta Banegasek gutxigatik zuzenean kanpora joan dena, Iraiaren jaurtik eta gero kornerrean Gabik bururatu duen hori, baina hemen arrisku eta zailtasun gehiago. Bai, eta azkenengo tramuen batiz bat, ez? Penalti hori. Bai, penalti hori, eta bueno, orain Martinek eukiduna, eta bueno, nik uste Granadillak arrisku sentsazio gehiago eman ditela nahi behintzete, Realak baino. Eta honen beste satxedentxo bat hartuko dugu, eta laster izango gara hemen zuekin, zu eta Zazpi Zelaian. Orain arte, agur!
Bueno, berriz ez zubietan gaude bueltan, bigarren gozatile astear, ez dut uste aldeketa ikion danik, eta Francis da atatzeko prest, eta horra atatze dugu. Agur terdi berriz ere zubietatik, jada prest bigarren zatian, nereak baloiarekin. Iraia eskuine galetik, Gabirekin jokatu. Gabi bueltardian Iraiari. Iraia katzera. Joko berri bat aztera. Hori da, aderroan bitaldiek, ba bueno, deskantzu eta gero behaien entrenatzaileek esan dakue aber zer dan eta aber realak aurra pauso bat ematen duen. Franzi garean Emari, sarrua, gola! Haze, ederki hasi duen bigarren zatia, Gabi Franzirekin, Franzi ongi aurrera Emari, Emarean sartu, Ema jaurti, eta lehenengo golaukeran, sare barrura. Lehenengo golaukera eta Emak ikutzezun lehenengo baloie, oso ondo. Ezin hobe hasi da bigarren zatia. Emaren jaurtik eta eder honekin. Emaren lehenengo gola gainera. Bai, eta ikusi dugu zelebrazioa oso ba, sarre bezala indula, eta seguramente, ba, goguek eukiko zituen baita ere behak sartzeko golak. Ezkenean, atzelari, bera, atzelaria da, berez. Azken norgeiagoketan Iraiaren aurretik jokatzen ari da eskuinegal horretan, eta, bueno, ba, hamaikagarren jardunaldian sartu du bere lehenengo gola. Eta oso gol psikologikoa, lehen esan dizuten bezala penalti hori ba bueno, pitau eta sartze baldin mazun gradaiakoek gol psikologiko importanti izango zala realantzat, eta bueno, ba, bigarren gozatia zita horren azkarrategatzie, osea sartzie gola, gol psikologikoa handia izan laike Granadian zat, a ber nola reakzionatzen generifiko taldiek. Eta ikusiko dugu ere, ea aulkitik ze mugimendu egiten duten bai Francis Diazek eta Natalia Arroyok ere. Zubietan ez zaudestenok, ez aipatu aulkian geratu dela Natalia aldageletara sartu gabe, beraz bere ba, laguntzaileekin ere ba, pisu handia hartuko dutela hurrengo partietan. Bueno, Xabi neure naiz konturatu eta Zubietan neon, ez? Naiz konturatu detaile horrekin eta datu garrantzitsu eman dezula iruditzen zait. Hor eskerregaletik aurrera egin nahian, pizko erdiratu Alexandrari bigarren zutoinera, atzelari batek erdiratu eta atzelari bate buruz errematatzeko aukerak izan. Hori da Granadilla, eh? Eta aipatu didate lehen, Pizkoren jokoskanpokoa, han zelaian daudenak, armaietan, Pizko ez zegoela jokoskanpo. Hori, ba, guk ez dugu ikusi gure postutatik, eta aipatu ere, ba, marrazaina ez dela fin ibili jokaldi horretan. Alexandra arean sartuko da atzera egin du, Klairek. Nataliak. Mari Jose arian sartu da, ia, ozta, eraman du baloi hori, Franzi kontrolatu du, Nataliak berreskuratu, eskuine galera jokatu, eta jokaldi berri bat, naiz eta Gabiren presioa dagoen horre. Bai, eta eskerrak marrazain ez dan fin ibiliz, bai penalti eta bai ba, Pizkon jokoskampu, oso garbi ezanin biletango laukerie. Bueno, Granadillak eukiko kejan bat seguramente partido ondoren linierrakin, baino eskarrak guretzat, ez ditun ba bi gauza hoiek oso garbi ikusi. Bai, izan ere sailkapenean ere bigarren postu horretan sendotzeko, ba garrantzitsua da Realarentzat. Aipatu Athletic zegoen bigarren 20 puntu, hirugarren 20 punturekin.
Atletico 18 zituen, gaurko hiruekin 21 gurekin berdinduko luke, baina gure hiruekin 24, ba Bartzelonatik urrengoak gu gara. Eta ze garrantzitsu izentzan lengo aztien Atletico Madriden zelaien irabaztie, eh? Realak bentaja hori ateatzeko 3 puntu kendu ostien, ba bueno, dienak dielako, ze ondo irabazi izena eta adi hor Franzi aurrera egiten du. Franzi eskuine galetik erdiratzeko aukera, ongi joan da lurrera Patri eta alboko sakea izango du Realak. Bai, zigorraren kontua hortxe geratzen da. 3 puntu gutxiago Realak, Villarrealek eta Levantek, eta bueno, ikusiko dugu. Bueno, Villarrealen kasuan 6 puntu gutxiago. Bi jardunalditan kendu zizkioten puntuak. Hain zuzen ere zigorraren osteko jardunaldian atzeratutako partioa jokatu zuten Granadillaren aurka eta hor ere 3 puntu kendu zizkioten. Berez, 2 puntu 0 azpitik ditu. Jo, gainea. Bueno. Partira itzuliz, kornerra izango du hor Realak. Nuriak jarriko du kornerreko jokaldi hori, bi besoak gurutza altzatu barkatu eta ikusiko du ze jokaldi Gabi dago lehen zutoinean, ea motzan atera du nereak irisek erdiratuko du, ez du aukera ikusi, nerearekin jokatza erabaki du. Nereak berreskuratu baloi hori, piskurik enduta nerearean sartu da, banega zegoen baloi hori errematatzeko. Mari Jose kontraerasoan, Mari Jose dator, zelai erdiko marra gainditu du, Mari Josek luze jokatu du Aleksandrarekin, eta atzelari bat aurrelari lanetan, eta aurrelari bat Franzi atzelari lanetan. Ze ondo Reala, Mari Jose bakar-bakarrik zion behan zelaien, eta dauken velozidadekin Realeko lau oso ondo replegatu die, oso ondo kolokau die, eta oso ondo Franziz, bere lana ez da nahiten. Gemak Nuriarekin, Nuriak erdiratu, Franzi zegoen penalti puntua ez da iritsi beraren gana baloiak, Lairek bueltardian ongi, Paolarekin jokatu, Paolak Nataliarekin, Nataliak ezkerre galera Piskorekin, Pisko kaurrera egiten du, zelai erdiko marra gainditu berri, taldekideren baten bila, Mari Jose iritsi da, iraia atzean utzi du, Mari Jose jarraitzen du baloiarekin, Mari Josek Martin Prietorekin jokatu nahi zuen, baina Gabi ongi zegoen hor, defentsa lanetan Iraia Korpoz gainditu nahi izan du Paola, ez du asmatu alboko sakea Granadillarentzat. Jokoan ez dago etenik, eh? Ez dago etenik eta Granadillak segitzeu bere presio altu hori egiten. Aleksandra, bueno. Aleksandrak erdiratuko du zuzenean Leteren eskuetara. Eta bai, haiek presio lan horretan eta gola etorri da une gozoan Realarentzat. Bai. Haze akatsa hor letek egin duena Nuriari pasea, baina Aleksandra ez du ikusi. Eta kornerra lortu du Nuria behintzat adi izan delako. Bai, eta hor ikuste dugu, ez? Amaiur eta Mirari daudela berok eta lanak egiten. Eta, bueno, ba, Realake aldaketak baburuen dauzkela. Mirari Madrilera ere etzen joan eta gaur deialdian dago. Kornerra Pisko katerako du. Baloia oraindik kokatu gabe dauka. Pisko tokia hartu, tokia egin. Ordezko jokalariak ere lagundu diote sarea eusten. Jokaldia agindu, Pisko gerdiratu, Gabik urrundu du, naiz eta Letek eskatua zuen, eta bigarren aukeran ere arriskua. Eta hor ikuste dugu, ez, bai Realeko jokalai eta bai Granadillako jokalaiek zentruek ateatzeko, kornerrak atatzeko orduen, ez dauke bela leku askorik, ez, atzea juteko eta karrerile hartzeko golpe hori iteko. Ba, Negasek osta kontrolatu baloi hori, Gemarekin jokatu orain, tokia dauka Realak, Granadilla ez dakit, zertxo bait gehiago aurreratu den, baina toki gehiago dauka hor Gemak eta
Pase txarra Nuria, kontrola ere ez da ona izan Mari Josenen, na, eskerrak. Iraiak aurrera jarraitzen du Gabi, Gabik eskuina galera zabaldu, Ema ez da iritsi, abantaia Patrirentza eta alboko sakea Realak. Taleno komenta deu ez, lehenengo zatien Nerea etzala asko agertzen baloi hartzea eta baloian katan etzunela asko ukitzen, eta oain jokaldi gehietan, gehienetan, ba, damazkigun amar minutu hauetan, ba, baloi eukidu Nerea kankatan eta arrisku ez sortu du. Orduan garbi da hon, Nereak baloi hankatan euki berdula, Realak aukerak eta arrisku ez sortu alizeteko. Eta hor pasea ez da zuzenean izan, zuzenean fondoko marratik irten da, eta Alinek aterako du ateko sakea. Eta bien bitartean, Granadillaren partetik, txandaleko galtza kentzen, hainbat jokalari ikusi ditut, aulkian. Sarak aurrera jarraitzen du, Sarak luze jokatu du, Irisek moztu, Gabik buruz jetxi, Jemeak orpoz Gabirik, Gabik una. Pase luzea Emari, baina abantaia piskorentzat, piskok Alinerentzat, Alinek zuzen, kanpora, eta ikusiko dugu ea ze aldaketa egiten dituen Francisek, zan ere, berotze ariketak egitera joateko. Eta bi ordezko jokalari badatoz aulkira. Eta ea jokatzera doazte, la dirudi. Realak Banegas baloiarekin. Banegasek ez erdiruntz, Irisek eskerrera zertxo bai zabaldu du jokoa. Banegas zelai erdiko marran. Erdira Irisentza, Irisek Nerearekin jokatu nahi izan du, arriskua etor daiteke, Mari Jose ongi Etxezarreta baloi hori moztera, eta gainera alboko sakea Realarentzat. Etxezarretak ongi eskatua zuen, eta hortxe Realeko jokalari oi desente gaurkoan armaietan. Bai, lehen egon naiz behaiekin, euki eta aukiri behaiekin egoteko, eta gaur partido politik ikusteko asmoz etorri die. Aintzan Ainara, Maialen eta Txini, orain Sporting de Huelvan jokatzen aizena. Atzo Athletic kontra jokatu zeden eta bi eguneko deskanso eman dioenez, behare Reala ikustea eta partido hontaz gozatzea etorri die. Pisko erdiratzeko prest atzera egin du Patrirentzat. Patrik eskerrez erdiratu, Iraiak urrundu, Gabik eta oroitzapen ugari ziurrenik hemen Zubietara itzultzean hau guztiekin, ez da? Bai, azkenien, urte asko izendia elkarrekin konpartidu ditunak aldagelia eta viaje asko. Eta egile esan beti zetea berezile honea etorri, eta lehenoko taldekirikin itzeitie, eotie, eta bezarkada bana emati elkarrei. Eta berotze ariketak amaitu dituztenak ordezko aulkian, Silvia Doblado eta Ange Koko izango dira, eta jokoa etetean, berehala zelairatuko diren jokalariak izango dira, Jemak luze Nerearentzat. Nerea iritsiko da baloi horretara, ezkerre galera pegatuta, atzera egitea erabaki du Nuriarekin, Nuriak atzerago Irisentzat zelai erdian, eskuinera zabaldu Iraiarentzat, Iraiak eskuinerago. Emarentzat, Ema Franzirekin area kanpoan. Iraia berriz ere zirrikituren baten bila, Nerea ez da iritsi baloi horretara, luze egia izan da pasea, eta abantaia Alinea atezainarentzat, baino berriz ere ongi itxita dagoen taldea, eta golaukera ez dakit nundik etorri den, ze oso landutako taldea ikusten ari gara, eh? Bai. Nik uste gola etorri dela behaiek uste partidun indeben akats bakarra izan dela gola aukera eta hola etorri da eta Realak aukera hori baliatuz gola sartu du eta markagailun aurretik da. Ideia ez da aldatu. Granadian ideia ez da aldatu, Granadiak segitzeu presio altu egiten eta bi aurrelaiek erabiliko ditu seguramente Realan ate ingurua gertura hau eta arrisku ezortzeko. Banegasek baloi hori kontrolatu du. Banegasek atzera, leterekin, eta ea presioa nola egiten duten horren arabera erasoan azteko.
Iraiak, eskuine galetik luze emarentza dema zelai beretikan irten da ez dago jokoz kanpo erdiratzeko prez bigarren zutoinera, nerearen zat kontrolatu nerea Franziri, eta haze utxa egin duen hor Finlandiarrak, Zubieta guztia gola kantari zenean, nereak sekulako pasea egin dio, eta haze akatsa egin duen hor Franzik, o errepikapiena ikusten ari gara, gurutzatu nahi izan du, eta ezin. Oso zaila eukiko urrealako lako aukera garbi gehiago sortzia, minutu pasaua, la iguale, ba bueno, Tenerife aurrea pauso bat emango du, eta gero utxune gehiago eukiko itu, baina hain Tenerife da honbezela, olako aukera garbilek failatzi ez da ona realantzat, eta bueno, espero deu Franzisek, ba urrena holako aukeraik ez fallatzea, ez? Ba, aldaketari dagokionez, Kristina atzelaria kendu du Franzisek eta zelai erdiko Paola eta zelairatuak esan ditugu lehen aipatu ditugu berreskuratu Gabi Franzisekin. Franzik atzera Gemak epaileari eta orain baloia Realari dagokio berriz ere. Bai, komenta dezuna, ez? Handiekoko da, ma oindala urte batzuek, etorri izan Espainira lehenengo aldiz jolastea, etorri izan Bartzelona jolastea, handiekoko daukena da velozidade oso handile, eta mina handile eman laike Reala, bere velozidadekin. Eta Silvia Doblado da erdi kanpoko jokalai bat, honek urte dexente damazki futbolin jokatzen, eta nik ustete erten dana zala zeintzen erte Paola, ez? Paolak lan haundile indula defensiboki presilloa haundile eta nik usten nekauta hongo zala eta bueno, ba, kambio naturala esan deuna. Eta orain, lau defentsako lerroa ezarri du aurrera untzen egiteko? Hori da. Bai, azkenien Granadillak inberduna da presilloa altu hori mantentzen segi eta aurrea pauso batin eta hor eta berreskuratu du baloia Mari Josek jaurti zuzenean gutxigatik kanpora. Oso gutxigatik. Eskerrak oso aukera politxe ikusi du. Lete gainera aurreratua zegoen baloi hori galdu baino lehenago gol aukera ikusi du eta gutxigatik joan zaio kanpora. Bai, eta bain ikuste dugu ez, Mari Joseko katzeala ezkerreko egalian. Esan laike, hiru aurre laikin jokatzen nahi dala Granadilla, Mari Jose, Prieto eta Koko. Eta, buf, arrisko handile, hor aurrian velozia handile hirurek. Eta, bueno, aberre alak nola eite joan aurre horrei. Eta Silvia Paolarekin zelai erdiko postu horretan aipatu duzun bezala aldaketa naturala postua gatik eta Koko ba defentsa utzi eta aurrera eta pase luze hori emarentzat baino pizko iritsi da abantaila zuen Alinerekin jokatu eta berreskuratu du Gema Franzi berreskuratu bat bikoa egin dute baina ongi iritsi da baloi hori mostera Patri Kokorekin eta Realaren aldeko alboko sakea. Luze jokatu du Nuria Franzirekin, Franzi atzean utzi du atzelaria, atzera ja pasea emarentzat, baina defentsa ere argi ibili da Nuriak aurrera egiten du Nuria jaurti eta gutxigatik ere kanpora jaurtik eta asko ikusten ari gara une honetan, eh? Bai, azkenien garbile da Granadillak aurrera pauso bat egin berdula eta ematen nahi dela iruitzezat eta Realak abantaila hori aprobetxatu behar du. Nik ustete Amaiur eta Mirari ateatzeko momentu egokile dela orain. Ez dakit oraindik beroketarik eta egiten nahi die, baina bueno. Jarraitzen dute. Bai, baina nik ustete egokile dela partido hau behaientzat, ez? Granadillak aurrera pauso hori emanda Bizkarrien baloi askoz gehiago sartzeko aukera edukiko eta bai bat eta bai bestien velozidadia aprobetxatzeko, ba nik ustete aukera egokile dela. Ba, Negasek ongi moztu du baloi hori Kokori zuzenean Zarak baloi luze hori, Nereak buruz, Franzik ukitu du
Franzi Jeitsi Nerea, Nereak atzean utzi du Patri, Nerea jarraitzen du baloiarekin, Nerea jarraitzen du, Nerearean sartzear, emarentza jaurti! Eta denboraldiko bigarren gola sekulako eguna gaurkoa emarentzat, ba ziurrenik une garrantzitsu batean taldearentzat. Bai, bai, Realak bertzun gola, Granadilla, ba bueno, hor baze olako, ez? Bueno, aukerak sortzen, Mari Josena ikusi deuna. Eta momentu egokien ze ondo Nerea berriro ere beak baloian katan daukenien ikuste garbi Realak arrisko handi sortzeula. Eta ze ondo Ema, bi aukera auki eta bilek barrura sartzen. Denboraldiko bi golak, hasiera iruditu zain Nerea bakarregi jokatzen ari zela, izan ere baloia lehenengoan Franzir itzultzeko aukera zeukan, berak jokatzea erabaki du, ongi ikusi du Emak nola igo den eta nola hartu dion bizkarra atzelariei, eta ongi itxaron duen bere unea izan da Nerearen jokaldia. Bai, azkenin leno komenta izuten, lehenengo zatien Nereak baloi ez du asko ikutu, eta oain, bueno, esan laikeu bi aukerak Nerean oinetatik pasadiela, ez? Bai hontan asistentzile mandulako eta bestien, ba, bueno, ba, beak asidulako jokaldia. Eta eskura utzi dio Franziri jokaldi horretan, ongi jaitsita, gero bakar-bakarrik ez gurutzatu izan nahi izan du Alineri, eta kanpora joan zaio Franziri. Kontua, 66. minutua beteta, bi eta huts Real aurretik, eta oraindik Mirari eta Amaiur hortxe jarraitzen dute berotze ariketak egiten. Nuriak abantaila osoz irabaziko du baloi hori, Banegasekin jokatu, Irisek, Gabirekin Gabik, atzera, Etxezarretakin jokatu, Etxezarretak jokoa ikusi nahi, Gabirekin jokatu du, bakar-bakarrik Gabik aurrera Nerearekin, Nereak ezin izan du baloi hori ongi kontrolatu, Irisek berreskuratu, baino Gabik egindako falta adierazi du epaileak, eta Atletico Madrid utxe eta iru irabazten, Valentzia bekaldean dagoen taldea irabazten, eta Rayo ere, Rayo Villarreal azken bi zailkatuen arteko partida, Rayo bat eta utxe irabazten. Bekaldea ere politxa dago, eh? Bai, azkenien azkenengo hiru taldiak irabazten ari die, eta, bueno, Villarreal kenduta. Eta, bai, aber, bueno, aber... Goikaldean Bartzelona kenduta, besteak ere talde desente dira hor. Atera du Mari Jose ere ez da iritsi baloi horretara, eta aipatzen ginena zelkapena goikaldean hori Bartzelona kenduta. Lau pabost ekip talde, bueno, Granadilla ere... Bai, zart, niko gertu da biltze danak. Bost puntutara zegoen, zazpigarren zailkatua, eta zei puntutara Levante eta Sevilla, zailkapen erdia, hor zei zazpi puntutan. Bai, eta hor ikuste dugu, ez, alabez niko goialdien da bilela, eta bueno, beste euskal talde bat hor goien, oso ondo. Ezkerre galeti Reala igoko da Nereak, aukera duka, luze jokatu du Franzirekin ez da iritsiko... Ema bai ordea, Ema jaurti, eta ze gelditua Alinek egin duena. Hatrika hortxe, bere oinean izan du, eh? Bai, oso Alinek oso parada hona indu, eta bueno, mina hundi jeiten nahi dago baina eskuin banda hortatik Reala, eta hori aprobetsatu gara. Eta Nerearen pasea ere, bai Franzirentzat agian luzegi, baina Patri ere etzen iristen, pizko erez, eta Ema ongi igo da baloi horretara, eh? Bai. Eta lehen Xabi izan duzu, oraindik beroketarik eta egiten aiziela, baina nik ikuste ditut ja bai Amaiur da bai Mirari. Bueno, behaien jertzi kenduta eta zelaira sartzeko prest. Nuriak aterako du korner hori. Eskuin besoa luzatu, Nerea motzean ateratzeko daukal erdiratu. Banegaz ez da iritsi baloi illa, Gema jaurtiko du berriz ere. Arrisku gabe Alinek gelditu du. Jaurtik eta zaila tokiri gabe, indarrez emateko gaizki, kokatu nahi izan du, baino indar gutxirekin, arriskuri gabe Alinerentzat. Patrik aurrera egiten du, Mari Joserekin jokatu nahi zuen, Irisek moztu, Gabirekin jokatu, Gabi zelai erdian,
Nerea aurkitu, Nerea geztu ongi kontrolatu, Franzirekin jokatuta bai ordea, ezkerre galera jokatu du Nuria igotzeko prest. Nuriak atzera Banegasekin jokatu, Banegasek taldekideren baten bila, Etxezarretarekin erdiruntz jokatu du, Etxezarretak eskuinera zabaldu, Iraia Ema, gaurkoan bi gol sartu dituen jokalaria, Iraiak erdiruntz, Banegas. Banegasek ezkerre galera zabaldu, Nuriak kontrola ez da zuzena izan, Alexandrak luze jokatu, eta Banegas, eta orain bai, Granadilla zertxo bai nekatua eta luze egiten ari zaio partida. Bai, azkenien normala da, ez? Lehenengo zatien presio oso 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 altu egin dabe, eta fizikoki garbilezan etzebela aguantako, 80 minutuekola, eta azkenien lehen komentatu dutena, Xabi, bigarrengo zatia hasita ja minutu batean lehengo gola jasotzie psikologikamente gogorra da eta nik uste ez diola buelti emati lortu Granadillak. Horre ukidu aukeri ez, Mari Josen golpe horrekin kanpoa jundana oso gutxigatik eta hori sartu baldin bazan, ba igual partiduen sartzeko aukera ukiko. Berdinketako gola izango litzake bai, gainera. Bai. Baina bueno, azkenien Reala ikuste dugu hain baloie gozatuz. Askoz gehi ukitzen, bai, gozatuz lehen euki ez ditun. Emak aukera, Alinek abantail osoa, jarraitu bai, egutzen. Bai, lehen euki ez ditun baloien minutu egozatzen nahi dagoan, eta hori, ba, baloie eukilez, bi aukera etorri dira eta bile barrira. Gemak, ezkerre galera zabaldu Nuria, ongi ari da igotzen. Nuriak ez du pase aukera ikusi Franzirekin. Banegasek atzera erdinun jokatu Etxezarretakin. Etxezarretak irizek eskuine galera zabaldu Iraia. Eta jadanik, amaiurreta mirari, zelairatzeko prez laugarren epailarekin Franzik. Itziko da baloi horretara ez dago jokoskampo Franzik atezaina atzean utzi. Eta penaltia eta txartel. Horia, atezainarentzat, partidako lehenengo txartel horia. Ze ondo Iraian pasie, ez dugu ikusiko errepikapenien, baina ze ondo Iraiak ze ondo ikusi duen Francisen desmarkie, eta ze ondo bakar-bakarrik utzi du porteria aurrien. Eta bueno, Nerea baloiekin prest, penalti hori gauzatzeko. Eta Franzi urduri jarri da, eh? Bai. Nik uste bai, eh? Haze kontrola egin duen eta metro karratu batean atezaina atzean utzi du. Bai, eta ikusi deu, Nereak nola eskaini joan baloie Franzisei, behak penaltile botatzeko, baino. Ema, hatrika egiteko. Ikuset, Emak ja sartu ditula batzuk da Nereak bere gola berdula, ez? Ego nahi dula. Aurrelarien kontuak. Eta hortxe, Aline jadanik marran kokatu da, epailea jokalariei azken kontuak aipatuz, Nerea ere prest, eta epaileak agindua ematen duenean, jaurtiko du Nereak. Isiltasuna, zubietan, orain txaloak datoz. Nereak korrika eta erdi-erdira jaurti eta gola. Lasaitasun osoz, Aline ezkerreruntz jaurti eta erditik hirugarrena. Bai, eta, bueno, aldaketa ikusi dugu, lehenengo zatitik honea, lehenengo zatien nik pentsatzen nuen, ez? Realak zaile eukiko gaurko partiduen, lan asko inberko errez irabazi alitzeteko, eta, bueno, uste nuna baino errezo. Eta Nerea gola sartu, eta Natalia koparia, aulkira. Eta Ema ere aulkira mirari zela iratzeko. Eta txaloak bi goleatzailei gaurkoan. Ez etxalor zaparra da, eh? Gaurkoan goleatzaileak izan diren biei. Bai, eta Natalia bere alkitik jeiki da, bi aldaketak zoriontzeko, eta
eta besarkada bana mateko. Batiz bat oso besarkada sentitu izen da emai eman diona. Eta, bueno, ba, irutz. Eta, Maior, hor, kapitain lanetan zelairatu berria eta... Kapitain, eta aipatzekoa Mirarik hartu duela eskuine galean emak zuen postua eta Maiorrek Nereak zelaian utzi duen ezkerre galeko postua. Aldaketarik ez kokapenean. Eta orain bai ikusiko dugu Nuria atzera xeo, Amaiur egal lanetan egoteko Nerea zelai erdian egoten da gehiago galduta. Galduta, baina behak oso ondo nun da hon. Postu zehatzik izan gabe arriskua sortzeko prest. Franzi kontrolatu atzera Nuriarentzat, Nuriak Irizekin, Gema, Iriz, Irizek, Natalia gainditu. Eta Nataliak ez dakit, txartela ikusi beharko hotel lukeen. Ez oraingo bat falta eta jaurtitzatik, baizik eta lehen, heldu egin dio Gemari uste zela kontraeraso batean eta ja hainbat falta egin dituelako. Bai, bueno, ikusi duen txartel bakarra, nik uste atezainak izan dela, ez? Nahiko partidu garbila izaten nahi da, ez dago falta zikinik, ez dago joku zikinik. Kenduta, ba, bueno, ba, impotentziek sortzeizun balonazo hau Nataliak momentu honetan egin duna. Baina ez dakit zenbaterainoko zea izan den, nahi gabekoa. Bueno, bueno. Gertu zegoela bai, baina ez da ez dio jaurti ere ez dakit. Ez, fuerte ez dio jaurti, baina, bueno, nik uste... Bai, impotentzi puntu hori bai, baina, bueno. Eta baina ikusi deu, ez, Amaiurrei, ba, bueno, baloi dibididu bat, Amaiurrena nola sartu den, ez, eta kuek aurretiken, nik uste Natalia, bueno, baitare bere aurkari izena izelako, ez hau txete ze karakter dauken, eta, bueno, azarratzea nien, ba, olako gauzak itie, ez da, rarue. Motzean atera du kokok arean ja, erdiratu, Banegasek ongi urrundu du, bigarrengoan Nuriak ere ongi urrundu du, Nuriak luze jokatu, Alexandrak moztu jaurti Alexandrak, eta zuzen zuzenean, kanpora. Eta bai, esan behar dugu, esan dugu txartel hori gutxi ez dagoela zarreri txuzirik, baina nik ikusten dudanatik emakumezkoen futbola olaxekoa da, osea, txartel hori gutxi izaten dira, eta gehien bat jokatzera etortzen dira jokalariak. Bai, bueno, eta jokatzea etorri laikezu eta sarrera gogorrak egin, ba, bueno, batzutan ez dezulako kontrolatzen, ez? Baina egile da, zeu esan dezuna Xabi, azkenin joko garbile izeteala gehienetan, eta bueno, ba, baloi hartu eta baloi eukitzea dedikatzean talde asko daude, eta bueno, beste batzuk defenditzen, ba, agresibidade estremo hori ba, ez dute biltzen. Hai, hori da, osea, azkenean garbia izaten dira partidak eta hori dei, nire ustez duen erakargarri puntu hori ere ematen diola. Eta ja, pues, lehen esan duten reivindikazioarekin, ba, ja, profesional bilakatzen den liga. Mari Jose, atzera egin beharrean aurkitzen du bere burua baloiarekin. Luze jokatu du kokoren bila, baina Banegas ongi defentsa lanetan baloi hori Gemak eta falta. Gemak egin diona. Txartel hori eskatuz. Ikusiko dugu errepikapenean burua ere nola jeisten duen. Epaila ere, ongi lasaitasun eske txartela atera beharrean, eh? Bai, azkenien, futbolien pasatzen gauza die, ez? Eta zuk mila revoluzio eta onlaik ezu, eta atezaine ni berriz. Epailiekin azerretu, baina, bueno, epailiek euki berdu lasaitasun hori, ba, eta kontzientzi hori, ba, konturatzeko. Jokalaiek mila revoluzio eta daudela, eta igual hitzek ez diela, egokilek erabiltzen, edo, esateko modu ez dela egokile. Silvia Kokori, Koko aurrera egiten du. Koko erdiratzeko aukeraren bila Nuria gainditu nahi izan du, baina kornerra izango du
Eta hor txikusten dugu. Claudia, zela iratzeko prest. Azken agindua jasoko ditu orain. Eta Granadillaren partetik ere aldaketaren bat. Daude Claudia eta Pleurer, eh? Daude zela iratzeko prest. Pleurer errestut ikusi. Bigarren zutoinera baloia egaletik irten da, 80. Minutua bete berri denean. Eta haien aldetik ere hirurak deitu ditu Francis entrenatzaileak. Ikusko dugu ea hirurak zela iratuko ote dituen. Mari Jose Bien bitartean baloia kontrolatuz eta ateko sakea. Eta ikusiko dugu ea zenbat aldaketa izaten diren azkenean. Nik uste hirurak zela iratuko direla. Sandra Hernández jadanik prez dagoena. Luze atera du Letek. Gabik baloia kontrolatzeko prest. Kontrolatu. Mirarik. Mirarik aurrera jarraitzen du. Franzirekin jokatu. Franzi. Berriz ere Aline ongi iritsi da baloi horretara. Eta iraiak falta egin dio Mari Joseri. Eta baloi jabetza Granadillaren zat izango da. Baina beste behin Aline atezaina sendo irteten, eh? Bai, nik uste Alinek partidu kompletu indula. Edo, bueno, azkenengo 10 minutu hauetan ikusiko dugu golaz egiten du, baina nahiko partidu kompletu indu. Bueno, beak euki ditun jokaldi eta paradatan sendo ibili da. Eta, bueno, gero eman bi goletan eta penaltien, ba, bueno, ez du lortu baloi gelditzeri, baina, bueno, bestela hiru utz jundare. Partidu oso ona, Granadillan atezainena. Hortxe, Claudia eta Pleuler ikusi ditugu prez. Pleuler zegoen Nataliaren azken agindua jasotzen. Claudia laugarren epailearekin. Eta Granadillaren partetik ba, ikusten ditugu Goat, Sandra eta Arillo zela iratzeko prest. Natalia baloiarekin jarraitzen du. Eta nik uste hori dela, o falta edo baloia alboko sakea Realaren alde. Bai, bai, pitaduna ez da izan. Nere ustez behintzat ez, eta harritzekoa ze marrazaina hortxe bertatik bertara zegoen. Alexandrak jarri du baloia Koko arean sartzeko prez, atzera Alexandraren za Alexandrak erdiratu, ongi Banegaz. Urruntzen agin baloi hori. Natalia. Clairerekin, Claire bigarren zatian ez dugu ikusi, eh? Ez dugu ikusi, ez da Martin Prietore. Eta eskerrak. Bai. Luze baloi hori, Amaiurre eta Franzi. Hiruen aurka Mirari. Franzi jokoskanpo zegoen. Baina jokaldia berez, ba. Epa! Eta atezainek txartela dauke, eta hori txartela da. Eta ez dio ateako, baina hori txartela da. Baloia jarraitu egin du Amaiurrek, naiz eta jokoz kanpo egon, eta ostika eman dio, ari da esaten, ulertzen dio dena gati, baloia di ostika ematera joan dela. Bueno, nik amendik garbi ikusi dute eta marrazainek ikusi du, atezainek, Granadillako atezainek, bultzakadak garbi eman diola Amaiurrei eta hori txartela da. Hori... Bost aldaketa izango ditugu orain. Ikusiko dugu, ea zein hasiko den. Claire kenduko du, Natalia ere bai.
eta Mari Jose. Ba, pantailita ez dabil, laugarren epailearen... Eta, bueno, egin dira zelaitik kendu ditu jokalari horiek. Eta orain, Iris kendu. Eta Francis. Eta Francis, Claudia zelairatzeko. Eta bost aldaketak eginda. Eta Amaiur iritsiko ote da baloi horretara, kontrolatu du, jarraitzen du baloiarekin. Amaiurrek atzera mirarirekin Amaiurri itzuli. Haze golpea jaso duen Gemak baloiarekin. Claudiak hor post kontrolatu nahi izan du. Eta haze golpea jaso duen hor Amaiurrek, eh? Bai, batetik golpea eta gero baloiarekin. Ikusiko dugu orain lurrera mina hartzeko modukoa. Bai. Baina, bueno, jarraitzen du. Bai. Gaztea da oraindik. Eta Xabi, egualdi jokertzen nahi du, eh? Ezkerrak ja bukaera iristen nahi gan, porque Mateu zaparrai egiteko... Atxeden aldian euria base bilen. Ni zubietako kristal horretan pegatuta nego, eta atzera ikusi zeuria ari du, eh? Eta... Gogotik hasi du euria ere. Bai. Pleulerrek aurrera jarraitzen du. Arilloren, Sandraren falta jaso du. Alexandra, partido polita egin du ere Alexandrak, eh? Bai. Koko berreskuratu baloi hori luze jokatu nahi izan du, baino Banegas. Eta aipatu behar du ere Banegas, Levanteren aurka kaleratu zutenetikan ez zegoen jokatzen eta sendotasun handia erakutsi duela gaurkoan, nahiz eta hainbat partidu jokatu gabe egon. Bai, nik uste bai Banegasek eta Baianek, bueno, lehengo zatien bai eduki ditue arazo batzuk, ba azkenien Martin Prieto eta Mari Jose oso sendotago gorraizielako aurrien presionatzen eta bueno, baloi ezatatzen uzten, baina bigarren gozati hortan batiz bat Banegas goitiken buruz bai zentrotan, bai behaien kornerretan oso sendo, oso gogor eta partidu borobile bi zentralana. Eta Valentziak irabazi dio Betisi bat eta huts eta Villarrealek irauli du Rayoren aurkako partida eta bat eta utzi Madrildarrak irabazten hasi badira ere, bat eta bi aurretik Villarreal. Ba, sailkapeneko azkeneko bi taldeen arteko norgehiagokan. Nuriak urrundu du zailtasunekin, baina Etxezarretak orain luze Pizkuk jaso du baloi hori. Zailtasunekin Silviak eraman du baloi hori. Taldekidearekin ezkerre galera Patrirekin aurkitu Pizko. Pizko erdiratzeko pres erdiratu Iraiaren hanketan jo. Eta Pleublerrek orain taldekide bik ez du aurkitu baloiari jarraipena emateko. Banegasek luze jokatu du Mirari eta Alexandra. Alexandrak Gemak. Jokoskampo dago Amaiur. Jokoskampo zegoen argi eta garbi. Eta ia ikusi du aurreko jokaldi erdina, eh? Eta ez dakit orain, bueno, aldaketie Claudia sartu danean, Mirari ikuste dugu ezkerreko banda etorri dala. Amaiur aurrien jarri dala eta Claudia eskubiko bandan jarri dala. Eta berriz ere Euri Zaparra gogotik. Atzetik Alexandra, Alexandrak
Bat biko egin du Sararekin Alexandrak ongi mirari defentsa lanetan eta hauek ere gogotsu irten dira, naiz eta partida ja erabakita izan. Ba, Nataliari minutu gehiago eskatzeko baliatu nahi dituzte minutu hauek. Bai, nik uste bat izbat mirarik, ez? Amaiur edo garbi dago, ba, amaikakuen gehiotan sartukoan jokalai badala. Baina mirarik, aldan minutu gehiena aprobetsatzen zaia, berda, ez? Amaiurrek aurrera jarraitzen zuen, Sara atzean utzi, baina ezin izan du Patri atzean utzi. Eta jarraitu, bai. Bai, ez hori esaten una, mirarik dauzken minutu danak aprobetsatzen zaia hau berdu. Eta aldan gehiena eman, Nataliantzat, aukera bat izeteko, amaikako hortan sartzeko alditun partidu honetan. Eta lehen aipatu dugu, selekzioen etenaldia izango dugula jarraian, eta emakumezkoen 12. Jardunaldia abenduko lehenengo asteburuan izango dugu. Ba, gure kasuan, Madrid Club de Futbol izango dugu aurkari, eta Granadinak etxean jokatuko du Rayoren aurka. Hau, abenduko kontuak, orain selekzioen etenaldia izango da, eta etenaldira, ba, bigarren postuan iritsiko da taldea, ezin hobe. Bai, eta lehen komenta dizuten bezala, Xabi, nik bai ez nula uste gaurko emaitze hiru utzi izango zanik, eta gutxi horrealan alde, baina, taldiek bigarrengo zatien ikusi da aurrea pausu egin dula. Gol goizti arrorrek ere asko albideratu dio taldeari, Aukera bat eduki du lehenengo minutuen, sartu indu, eta hortiken aurrean ikuste Reala jaunda jabe izen dela bigarrengo zatiena, eta bigarrengo postuen. Eta batez ere, hiru puntu kendu ostean, Atletico Madrid eta Granadilla bezalako talde landuei irabazita, 6 puntu garrantzitsu izan dira, eta datorren, esan dugu abenduko lehen asteburuan, Madrilen aurka lehiatuko gara, Madril amaitu da norgehiagoka, Madril 4. postuan dagoen taldea, ez da partia errazo izango, baina Atletico Madrilek Levante izango du aurkari, ez da partia erreza, eta Barcelona Atletik gure inguruan dauden taldeek ere partia zariak izango dituzte. Bai, nik uste Realak bai lengo aztien eta bai azte honetan zeuk esan bezala ateatako puntuko oso garrantzitsuk dila batiz bat bigarrengo postu hortan finkatzeko eta bere aurkariek pisketatzen usteko, eta ondo Reala, hiru puntu etxin geratzeie, eta nik uste guztuan goiela jokalaiek. Eta batez ere, bigarren zatian emandako irudiak ere taldeari emango diola bide honetik goaz esateko hori, ez dakit nola adierazi, baina behintzat lanean jarraitzeko bidea hori dela adierazten duen bidea dela. Bai. Eta honen bestez gaurko bigarren zatiko irudi hauekin golekin agurtuko gara. Mil esker beste behin gurekin izatearen, Realaren YouTubeko kanalean. Mil esker eta ondo izan. Agur.